Ekonomiak ekarriko duenaz aritzean bertigoa eragiten du oraindik euforia helarazteak eta ezin da esan adegik hori bera egin duela. Baina aurten ere Gipuzkoak 1,3ko hazkunde izango duela esateko agerraldian, euforiatik oso hurbileko girea egonda asonetan Gipuzkoako patronalaren egoitzan. Enpresarien konfiantza inozko maila altuenean dagoela dio adegik. Ja ez da sekretua 2017an hazkundeak ez duela lur hartuko espero zuten bezala. Eta Jaurlaritzak berak aurreikuspena hobetu egin du, barne produktu gordinaren 2,5-era. Urtea amaitu aurretik berriro egin beharko du akaso, enpresarien artean dagoen baikortasun giro hori ikusita. Eta enpresa mundurik datozen albiste bikain hori ezara dago, zer datorkigu enplegu sorrerari dagokionez? Ba, lan merkatuaren hobekuntza nabarmena dela eta atzo Espainiako enplegu ministerioak ezagutarezitako datuek jakina dena berretsi dutela. Langabezia bera doa eta jadanik 2010ko maiatzaren langabezia mailan gaude. 171.000 langabeekin Hego Euskal Herrian. 2017an lortu dugu 2010era itzultzea. Arazoa da lan merkatuak ez duela zerikusirik orain 7 urtekoarekin. Kontratu partzialak, soldata txikiak, behin-behinekotasuna, askotarikoak dira enplegu berriaren samak. Aldiro gogoratzen dute sindikatuek prekarietatea zer den azalduz. Horregatik, langabeziaren aurkako borrokan bi fronte daudela esan daiteke. Kopurua bera jaistea eta sortutako enpleguaren kalitatea hobetzea.